Bueno, osasun publikoaren inguruko jardunaldiak ari da burutzen Euskal Herria Bildu azken egun hauetan Bilbon. Oso interesgarriak gertatzen ari diren jardunaldiak izaten ari dira, ezagutzen ari gera oso esperientzia eta lan interesgarriak politika publikoen definiziorako. Eta bueno, jardunaldi hauek bat egin dute denboran baita ere osasun mailean egiten ari den lanketa guzti horrekin, ez? Eta badakizue, mahai horretan oso era intensoan eta oso era konprometituan lanean ari garela. Eta bide batez aprobetxatu nahi genuke aukera hau osasun mailan sortu diren lantalde horietan eta osasun mailan lantzen ari diren dokumento horietan guztietan ekarpenak egiteko osasun arloko profesionalekin batera lanean aritu diren hamarnaka persona eta Ezker Soberanistako militante guzti horiei eskerrak emateko. Eta esaten nuen lantzen ari diren dokumentuetaz hitz egiten ari nintzen ze espreski argitu nahi dugu publikoki esaten ari denaren kontra osasun maileko lanak ez direla bukatu, dokumentuak lantzen ari direla momentu honetan, batzuk elaborazio fasean daude, oraindik ez dira mahaira iritsi eta beste batzuk emendakin fasetan daude. Beraz, oraindik ere lan asko dago egiteko eta esango nuke geratzen dela lan intenso bat ere oraindik egiteko. Eta horregatik kezka sortzen digu azken aste hauetan gobernuari, jaurlaritzari ikusten diogun presa prozesu honi amaiera emateko, ez? Batek pentsatuko luke nolabait hartzaren larrua saldu nahi duela ehizatu baino lehenago, ez? Ta guk orain baino lehenago eta prozesu honetan momentu desberdinetan errepikatu izan dugu prozesu honek eskatzen duela benetan prozesua ondo zaintzea eta beharrezkoak diren denborak eskaini ahal izatea. Eta normalean akordio onak lortzeko bidea ez dira izaten presak. Zentzu honetan, aste honetan bertan bilduko da berriro ere osasun maila, eta guk uste dugu osasun maileko bilera horrek eduki behar duela oso helburu argi bat. Eta da, privatizazioei atea ixtea eta osakidetza indartsu, kalitatezko eta publikoa izango denaren oinarriak ezartzea. Espreski, marko hori, osasun mailaren markoa da, osasun sistema publikoa indartu eta bermatzeko beharrezkoak diren politikak definitzeko espazioa. Eraz, aukera hor dago eta aste honetako bileraren helburua hori izan behar da, privatizazioei atea ixtea eta guk hemendik bilera horietan parte hartuko duten gainontzeko eragileei eskatzen dioguna da norabide honetan arraun egin ahal izatea, ez? Eta gaur berretsi nahi duguna da osasun mailarekiko gure konpromisoa, osasun sistema publikoarekin dugun konpromiso irmoa berresten dugun bezala.